Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Errepidei begira, A8 autobidean Bilbon Malmazingo tuneletan txandakako mosketek jarraituko dute 2 noranzkoetan, urriaren 5 arte, gaueko 10-etatik goizeko 6-etara bitartean. Eta AP8an Bilbon ere Kantabriarako noranzkoan Larraskitu eta Peñaskal artean errepidea moztuko da gaur goizeko 10-etatik 6-etara bitartean. Gainera, Bizkaia 615 errepidean Zornotza eta Musika artean, Zornotzarako noranzkoan Urdinbideko tuneletan herri mosketak egingo dira bihar asteazkena gaueko 10-etatik goizeko 6-etara bitartean. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Hego Euskal Herrian epaiketak eta prozedura judizial guztiak euskaraz egin ahal izateko neurriak eskatu dizkio Europako Kontseiluak Espainiako estatuari. Horrez gain, beharrezkotzat jo du Nafarroako zonifikazioa bukatzea ere. Estatuko administrazioek autonomia erkidegoetan dituzten zerbitzuak euskaraz ematea eta osasungintzan eta hezkuntzan aurrerapausoak ematea ere gomendatu du. 5 urte guztiz balorazioa egiten du Europako Kontseiluak hizkuntza gutxituen Europako ituna izenpetu duten herrialdeek hartu dituzten neurriak aztertzeko. Hautsak harrotu ditu Zaintza Araba elkarteak Gasteizko Arabarren zaharretxearen egoeraz atzo egindako salaketak. Lab sindikatuak ohar batean azpimarratu du larriak direla salatutako gertakariak, baina are larriagoa erantzukizuna sektoreko langileengan jartzea. Izan ere, sindikatuak gogoratu du erresidentzietako langileek urteak daramatzatela euren lanbaldintza kaskarrak salatzen. Gazako genozidioa berehala bukatzeko exigituko dute Bilboko eta Iruñeko kaleetan urriaren 5ean. Mundu osoan Palestinaren aldeko mugimenduek antolatu dituzten mobilizazioekin bat egingo dute Euskal Herriko 2 manifestazio nagusiek. Bonbardaketak eta zibilen desplazamendu behartua. Gazan erabilitako estrategia Libanora edatzen hasia da Israel eta azken hamarkadetako erasorik borditzena egin du herrialde hartan. 548 hildako, 1855 zauritu eta milaka desplazatu eragin ditu Benjamin Netanyahuren gobernuak. Gerra zibilaz geroztik Libanon egun bakarrean erregistratutako hildako kopururik handiena da. Erasoek ez dute etenik izan gaur ere, tartean Beiruteko Danie auzoan gauzatu du Israelgo armadak eraso bat. Gatibu taldeko abeslari Alex Sarduik barkamena eskatu du sare sozialetan edatutako mezu baten bidez eldiario.es edabidean egindako adierazpenak direla eta han esan zuen musika arloan ez direla emakumeak diskriminatzen. Haupa, lenguan eldiario.esen deklarazio batzuk intaz oso eskasak. Lekuz kanpo dauzena, bale? Ez dut pentsetan holan, eta emakume guztizeri orokorrien eta geizen bat euskal musikan dabizen emakume guztizeri parka eskatu gurutziet. 25 urtien ibili gara emakumeek eta defendiuten eta benetan, hau ez da sartzen nire logika marroen. Parkatu eta arrazoi deko zuen, bale? Venga, sentitzeo. Gabon deizuela guztioi, Europako Kontseilua Hego Euskal Herrian epaiketak euskaraz egin ahal izatea legez bermatzaren alde agertu da aldetako batek hala eskatzen badu agintariei eskatu dien neurriak har ditzatela eskubide hori gauzatu daitekeela bermatzeko.
Nafarroko kontu ganberak lehen arretaren egoera aztertu zuen iragan ekainean kaleratutako txosten batean eta besteak beste ondorioztatu zuen 2018tik 2023ra osasun etxeetarako sarbideak okerrera egin duela herritarrentzat. Ikasturte politikoa hasi eta berehala kontu ganberako presidente Ignacio Cabezari azalpenak eskatu zizkioten UPNek eta EH Bilduk eta gaur goizean mintzatu da parlamentuan. Kontu ganberako presidenteak lehen arretarako sarbidearen egoerak okerrera egin duela azpimarratu du eta konponbide zaila duen arazo konplexua dela esan. Beharrezkoak diren neurriak hartzeko eskatu die talde parlamentarioei eta arazoari irtenbidea abiatzea gizarte osoari dagokiola esan du. EH Bilduk eta EAJak Euskadiren eta Espainiako estatuaren arteko harreman estatus politiko berriak izan beharreko oinarrien inguruko bi erdibideko mozio adostu dituzte Gipuzkoako batzar nagusietan eta bi talde abertzalen aldeko botoak nahikoa izango dira biharko bilkuran gehiengo osoa aise gainditzeko. Mozioen bidez erabakitzeko eskubidearen defentsa egin dute. Egunero herri hau eta lurralde hau eraukitzen duten Eusko Jaurlaritzako lehendakari Manuel Pradalesen eta Espainiako gobernuko presidente Pedro Sánchezen arteko bilerak azkartu egin du Gernikako estatutuan jasota dauden eskuduntzak Euskal Herriratzeko prozesua. Maria Ugarretxena, Eusko Jaurlaritzako bozeramaile eta gobernantza administrazio digital eta autogobernuko sailburuak esana zuen gizarte segurantzaren transferentzia egiteko proposamen zehatz bat jorratzen ari direla exekutiboan eta gaur esan du urtean 12.000 milioi euroko kostua lukeela egin duten kalkuluaren arabera. Dagoeneko badauzka 6 eskumenen proposamenak mahai gainean eta Eusko Jaurlaritzako turismo, merkataritza eta kontsumo sailak postontzi bat jarri zuen abian erabilera turistikorako etxebizitzetako iruzurraren aurka. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan ezkutuan edo ezarritako baldintzak bete gabe jarduten duten erabilera turistikorako etxebizitza edo gelen berri eman alizateko. Jakinarazi dutenez, iazko urtarriletik aurtengo abuztura bitarte 256 salaketa jaso dituzte. Herritar orok jar dezake salaketa eta anonimoa da. Gasteizko udaleko tokiko gobernu batzarrak gaur onartu du datorren urterako zergen egitasmoa eta aurreikusten du tasak 6,34 igoko direla. Zabortasaren igoera are handiagoa izango da Europako zuzentaraua eta hondakinei buruzko Espainiako legea betetzeko. Gasteizko gobernu batzarrak 2025 urterako ordenantza fiskalen proiektua onartu du. Zergen 6,34ko eguneratze orokorra aurreikusten du udal gobernuak. Azken 2 urteetako KPIaren igoerari dagokiona hain zuzen. Europako zuzentaraua eta Espainiako legea betetzeko helburuarekin zabortasen igoera bermatuko da Gasteizen. Hala nola tasa hauek zabor bilketa, garraioa zein zaborra tratatzeko zerbitzuaren 100% finantziatu beharko lukete. Hau bermatzeko 3 izan dira ezarritako etxebizitzaren araberako tasak. 83,32 euro 75 metro karratutik beherako etxe bizitzatan, 109,94 75 eta 120 metro bitartekoetan eta 116,13 euro 120 metro karratutik gorakoetan. Gainera, lokal denda eta bestelako jarduerei dagokienez, hauen araberako 330 euro eta 8.418 euro arteko tartea ezarri da. Bestalde, eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergan eta hiri lurren balioaren gehikuntzan prezioak berdin mantenduko dira. Udal gobernuaren esanetan kalitatezko zerbitzu publikoaren bermea jarri dute balioan. Gainera, kostuak igo badira ere, azken 4 urteetan zergak berdin mantendu direla gogorarazi dute. Jaione Jauregi Espainiako estatuko mugetatik atera ahal izango da. 2020an Belgikatik Espainiaratu eta espetxeratu egin zuten, 1981 eta arekin lotutako atentatu batean parte hartu izana egotzita. 2023ko azaroan baldintzapean aske utzi zuten egozten zitzaiona preskribatua zegoela ebatzi baitzuen epaileak, defentsa abokatuak eskatu zuen moduan.
Gasteizko Arabarren zahar egoitzan erabiltzaileek tratu txarrak jasan dituzte ustez, egoiarren senitartekoek eta zaintza araba elkarteak salatu dutenaren arabera. Garbitasun falta, sendagaietan akatsak egon izana eta adinengoengan ubeldurak topatu izana gaitzetsi dute besteak beste. Gasteizko Lakua auzoko Arabarren erresidentzian gertaturiko tratu txarrak salatu dituzte bertakoen familiartekoek zein zaintza araba elkarteak. Erabiltzaileetan aurkitutako hematomak, pisoialak bezalako higiene produktuen falta, medikazio akatsak eta gutxiespenak izan dira bertakoek jasandako tratu txarren adibide batzuk. Akatsa asko dau eta erantzunik ez diote emoten. Eta azkena izan zen, zenide bati ailegatu zitzaion erresidentziara anonimo bat. Anonimo hori oso gogorra da, eta zenideak dinena da, ez daki hori pintzen duena egia den ala ez. Baina hori ailegatu zaio esan ez nola pertsona batzuk ez dute jasotzen tratu ona, azkenean esaten dio zaindu zure zenidea eta adi egon. Arabako Aldundiak honen berri dela eta inspekzio bat irekiko duela jakinarazi du. Erresidentzia kontzertatua Mondragon taldeak kudeatzen du, Krean enpresaren bitartez. Bertako langilei dagokienez eta familiartekoen esanetan, ratioak betetzen badira ere, bertan lan egiten duten 100 handi bat ez da profesionala. Zaintza baldintza duinen falta salatuz. 21 pertsonarako utzi dute 3 pertsona. Kesak ipini zuten eta erantzuna da se cumplen los ratios. Dekretuaren ratioak betetzen dute, baina argi dau dekretua horiek ez dutela balio zaintza ona emoteko. Laudioko San Roque erresidentzian bestalde, pluripatologia duen erabiltzaile batekiko tratu txarrak salatu dira Aldundian. Eta honek egindako 800 euroko zehazpen proposamena salatu du ere zaintza arabak. Behin-behinean espetxera bidali dute adin txikikoi sexu erasoa egitegatik Uharten atxilotutako gizona. Uharteko udalak iragarri du akusazio partikular gisa aurkeztuko dela prozesuan. Uharteko talde feministak eta udalak bat egin dute elkarretaratze batean, hainbat adinkabek euren jaietan jasandako sexu erasoak salatzeko. Kaltetuei elkartasuna adierazi nahi izan diete eta iragarri dute udala herri akusazio gisa aurkeztuko dela prozesu judizialean. Era berean mundu guztiari eskatu diote horrelako egoerak salatzeko eta iragarri dute udalak neurri egokiak hartuko dituela horrelako gertaerak berriro gertaz daitezen. Horrelako egoerak salatzeko eskatzen diogu pertsona guztiei. Herritar guztiek adingabeak babesteko betebeharra dutela gogoraraziz. Gainera, Uharteko udalak neurri egokiak hartuko ditu horrelako egoerak berriro gerta ez daitezen. Agoitzeko lehen auzialdiko epaitegiak behin-behineko espetxaldia, komunikatua eta fidantzarik gabea ezarri dio Uharten atxilotutako feria saltzaileari, ustez 16 urtetik berakoei sexu erasoa egiteagatik. Orain arte 9 salaketa aurkeztu dira ukituengatik. Hala ere, ikerketaren garapena aurreratuta, biktima gehiago ager daitezke, epaiaren esku utzi ondoren emandako autoan jasotzen denez. Egindako ikerketa egin bidetatik ondorioztatzen denez, irailaren 21 larunbata, ikertuak Uharteko azokarreran kokatutako El Grilloloko azokako atrakzioko langileak ukituak egin zizkien 16 urtetik berako neskei hanketan, ipur masailean edo bularretan, eta atrakzio barra blokeatu zuen, baina ezin izan zien bertatik jaitsi. Momentu honetan epaitegiak ondorioztatzen du behin-behineko espetxaldia neurri egokia dela, ez dela neurrizkanpokoa eta behar bezala lortzen dituela haren helburuak. 3 gazte etxegabetu zituzten atzo goizean Bilboko Alde Zaharreko Artekale kalean. AZET sindikatuak elkarretaratzerako deia egin zuen berau ekiditeko asmoz. Egoera 3 orduz luzatu bazuen ere azkenean 3 gazteak etxegabetzea lortu zuten eta udaltzaingoak AZETeko kide bat ere atxilotu zuen.
armatua den poliziarekin bitarteko 3 gazte bortxaz kale gorrian utziz eta jabetza pribatua izateko ustezko eskubidea defendatuz gure bizitzen gainetik. Beste etxe bizitza utz bat, 3 pertsona gehiago kale gorrian. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 12 urtetik beherako haurrek garraio publikoa doan erabiltzeko plana gauzatuko du Eusko Jaurlaritzak. Halaxe jakinarazi zuen atzo Legebiltzarrean Susana García Txueka mugikortasun jasangarri sailburuak. Iragartzen dizuet 2025 Euskadiko garraio publikoan 12 urtetik beherakoentzako doakotasuna modu iraunkorrean ezartzea proposatuko dugula. Euskadiko garraio agintaritzaren hurrengo osoko bilkuran planteatuko dugu hori. Bat, barik eta mugi, txartelen elkarreragingarritasun prozesua amaituko dugu. Urte amaiererako aurreikusten dugu mugi txartela Bilbobusen eta Bizkaibusen erabiltzeko prest egotea. Datorren urtean zehar, bat eta barik lurralde busen integratzea espero dugu. Horrela, 2025an bat, barik eta mugi erabat interoperagarriak izango dira Euskadi osoan. Urrats horrek garraio publikoaren erabilera erraztuko du autonomia erkidegoan. Basogintza intentsibotik estentsiborako bidea eraikitzen dabil Tantai kooperatiba Euskal Herriko hainbat eremutan bertako zuhaitzak landatu eta kanpokoak alde batera utziz. Informazio gehiago dauka Udan Herbeok. Euskal Herrian zenbat baso ditugu eta horietatik zenbat zaintzen dira. Horretarako Tantai baso jabe kooperatiba dugu basogintza eredu intentsibotik estensibora pasatza proposatzen duena ekosistema zerbitzu osoagoak bermatze bilatzen duena bertako zuhaitzak landatuz eta kanpokoak baztertuz. Horretarako berekin izan gara Markel Arriola Bengoarekin. Tantai baso jabe kooperatiba basogintza eredu aldatzeko anbizioz jaixo da. Besean mutentza bero laguntza ero aholkularitza. Baso jabe publiko eta pribabei. Eta proposatzen duguna da gaur egongo baso eredutik, eredu intensibotik, eredu impacto baxuko eredu batera pasatzie. Eta kanpoko espezies osatutako basuetatik bertako espezies osatutako basuetara pasatzen. Bizkaiko Foru Aldundiak Bat Dorrea proiektuaren 2. fasea aurkeztu zuen atzo goizean Bilbon, bertan izan zen Xabi Alo. Bat Dorrearen 2. urteurrena aprobetxetuta Bizkaiko Ekintzailetzaren nazioarteko zentroak iragarri du bikoiztu egin duela espazioa Dorrearen 5 solairu gehiago inauguratuta. 2. fasearen aurkezpenean izan dira Elisabete Etxenobe Bizkaiko aldun nagusia, Juan Maria Aburto Bilboko alkatea eta Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzaren lehendakaria. Bizkaiko Ekintzailetzaren nazioarteko zentroak bikoiztu egin du espazioa Bat Dorrean 5 solairu gehiago inauguratuta. Hori horrela 8.000 metro kuadro irabazi ditu zentroak eta dagoeneko 180 okupatuta dago. Ekintzailetzaren nazioarteko zentroa dan honek, ekintzailetzaren eta barrikuntza irekiaren arloan dauen erreferentziazko posizioa gogorarazo guradot gaur zuon aurrean. Bizkaian, oraina ere egiten gabiltz, etorkizuna jomugat hartuta, betibe gure ekonomia hobetzeko eta enpresen lehiakortasuna areagotzeko konpromisoa hartuta. Gure gizartearen hemen bizi diren pertsona guztien bizi kalidadea hobetzeko. Gaur, baten 2. fase honetan, ilusioz eta konfidantzaz begiratzen dugu aurrera. Bat, dagoeneko mundu osoko ekintzailetza zentro nagusiekin konektatuta dagoela esan du Etxanobek eta 200 kideko komunitateak hazten jarraitzen duela. Juan Maria Aburto Bilboko alkateak bere aldetik nabarmendu duenez, baten fase berriaren irekierak egitaten politiken isla da. Nuestro reto es hacer de Bilbao una cantera de emprendimiento e intensificar las acciones de promoción, de fomento y de reconocimiento del valor de la cultura empresarial.
Azkenik Pradales lehendakariak azpimarratu du, baten konektagarritasuna ahalmena apartekoa dela, eta horrek negozio berriak eta enplegua sortzea ahalbidetzen duela. Euskadi erakargarria da, eta are erakargarriagoa egin behar dugu guztion artean. Gure etorkizuna, gure ongizatea, hartzen ditugun erabakienen menpe egongo da. Eta asmatu behar dugu. Uste dut gaur, baikor egoteko arrazoiak baditugula. Nazioarteko ekintzailetza aurreratuan eredu eden ekimen hau handitzen badugu, eta handitzen ari da, Euskal gizarteak bere buruan inbertitzen duela beste behin ere erakutziz. 2 urteko ibilbidearen ondoren bat nazioarteko erreferentziako hub gisak finkatu da, startupak, korporazioak, zentro teknologikoak eta abarrak konektatuta. Carlos Jimeno kontseilariarekin gaur izan duten bilera etxigarria eta antzua izan da Nafarroako hezkuntza publikoko sindikatuentzat. Aspaldi helarazi zituzten hezkuntza hobetzeko proposamenak, baina departamenduak ezagutzen ez dituela esan die. Maitik Altxadira ostegunean greba eguna dute. Altsasuko Sansundegi enpresak aldi baterako enplegu erregulazio espedientea egingo die 300 langileri 3 hilabetetan zehar. Sakanako autobus eta karrozeria konpainiaren ia plantilla osoa litzateke. Sansundegi autobus enpresak ertea iragarri du ia langile guztientzat, 300 langile likidezia faltagatik. Sansundegi sakanako autobus eta karrozeria enpresa historikoak zailtasun ekonomiko handiak ditu. Enpresak duela 2 egun bakarrik jakinarazi zuen hartzekodunen aurre konkurtsoa eskatu duela. Hartzekodunekin eta inbertitzaileekin negoziazio irekian denbora irabazia izateko, bere hazkunde helburuak betetzeko eta jarraipena ziurtatzeko akordioa lortzeko. Konpainiak dagoeneko jakinarazi die langilei espediente hori hasi dela eta kontsultaldia irekia da akordio bat lortzen saiatzeko. Hasiera batean 3 hilabeteko iraupena izanen du aurre konkurtsoan ezarritako denborak. Enpresak zorrak negoziatu edo birfinantzatu ahal izateko eta enpresa jarduerarekin arazorik gabe jarraitzeko. Azken hilabete hauetako likidezia faltak arazo larriak ekarri ditu hornidurak bermatzeko eta horrela eraikuntzari aurre egiteko. 3 hilabeteak izango lirateke enpresak bere buruari eman dion epea pilatutako zorra ia 50 milioi euro berriro negoziatzen saiatzeko. Sansundegi historia gehien duen euskal enpresetako bat da. Irungo lantegia 1954an hasi zen ekoizten eta 12 urte geroago Altsasura joan zen. Krisiaren edadura argi geratu da astearte honetan Mikel Irujo Nafarroako industria eta trantsizio ekologiko eta digitaleko kontseilariak Nafarroako parlamentuan egindako agerraldian. Arazoak arazo sailburuak nabarmendu du txostenak goranzko joera argia duela eta aurrera egitea aurre ikusten dutela. Nazioartean, Israelek Libanon hainbat eraso egin ditu azken orduotan eta 500 hildako eta milaka zauritu sortu dituzte. Herrialde hegoaldeko biztanle askok beren etxetatik ihes egin dute dagoeneko. I urge you, take this warning seriously. Don't let Hezbollah endanger your lives and the lives of your loved ones. Don't let Hezbollah endanger Lebanon.
Gaur hasi da Nazio Batuen Erakundearen Batzar Nagusiaren urteroko bilkura New Yorken. Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko idazkari nagusia izan da hitzartzen lehen. Azken egunetan Israel Libanon egiten ari den erasoez hitz egin du. Libanoko herritarrek, Israelgoek zein mundukoek ezin dute onartu Libano beste Gaza bat bihurtzea, horixe esan du berak. Horrez gain, Gazako zerrendako egoera ere ez du ahaztu. Esan du Hamasek joan den urriaren 7 egindakoa justifikatu ezin den moduan, ezerk ez duela justifikatzen Palestinaren aurkako zigor kolektiboa. Jakinik ez zuela nahiko babes edukiko onartua izan zedin, Espainiako gobernuak erabaki du aurrekontu proiekturako aurkeztutako gastu mugaren eta egonkortasun bidearen tramitazioa etetea. Espainiako Kongresuan etzi ziren horri buruz eztabaidatzekoak eta bozkatzekoak, hala baitzegoen programatuta. Tramitazio hori hain zuzen ezinbestekoa da aurrekontuei bide emateko. Horren bestez, 2025erako aurrekontuak kolokan jartzen dituen erabaki hartu du Moncloak. Aintzat hartu behar da 2023ko aurrekontuak luzatuta ari dela jardunean aurten, eta bai gobernuko ministro batzuek eta bai PSOEko hainbat buruzagik azken asteotan jendaurrean adierazi dutela ez diotela oraingoz muzin egin berriro luzatzeari. Es muy importante, porque lo que no tiene ningún sentido. Latinoamerikari dagokionez, Ekuadorren Daniel Noboren gobernuak agindutako itzalaldi orokorraren berri emango digu gaurkoan gure kolaboratzaile Bero Satrustegik. Aurrera, Bero. Aste honetan gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte energiarik gabe. Halaxe jakinarazi du Ekuadorreko gobernuak eta neurria herrialde osora zabalduko da. Helburua da sistema elektrikoaren kontrola modu arduratsuan erabiltzeko ideia indartzea, halaxe dio behintzat Noboaren gobernuak. Errealitatean baina azpimarratu beharra dago, azken hamarkadetako krisi elektrikorik gogorrena bizi duela Ekuadorrek, herrialdeko elektrizitatearen ia 80% hidroelektriken eta ibaien emarien mende baitago. Krisi honen atzean hainbat arrazoi daude. Zentral elektrikoen eraginkortasuna murriztu egin da. Herrialdeak bizi duen lehortea, ibaien emariak ere behera egin du. Ustezko sabotaje salaketak daude eta besteak beste Kolonbiari energia erosteko Ekuadorrek duen mendekotasuna ere arrazoien edo krisi horren atzean egon daiteke. Neurri hau ordea itzalaldiarena iristen da Ekuadorrek segurtasun krisi oso larria bizi duen garai batean eta honek herritarrak kezkatu ditu. Kezka honi erantzuteko Noboak etxeratzea agindua ezarri du kriminaltasun indize altuak dituzten kostaldeko 6 probintzietan batetik eta bestetik Camilo Ponce Enriquez hirian, bertan hainbat sarraski izan baitira baliabide mineralen ardura lortzeko helburuarekin. Honekin batera gobernuak jakinarazi du 250.000 polizia eta indar armatuak ere egonen direla kalean segurtasuna bermatzeko. Euskal Herrira bueltan, kulturarloan Alex Sardui Gatibuko abeslariak musikaren industrian genero diskriminaziorik ez dagoela adierazi du eldiario.esen argitaratutako elkarrezketa batean. Hitz hauek sumindura sortu dute emakume sortzaileen artean eta Sarduiren hitzok gaitzesten dituen oharra sinatu dute 150 emakume eta identitate disidenteek Izaro Andres, Solatz Salvador edota Aiora Renteriak besteak beste. Joan den astean iragarri zuen Alex Sardui Gatibuko abeslariak bere ibilbidea amaituko zuela, 25 urteren ostean. Egun horretan bertan, abeslariak eldiario.es egunkarian egindako elkarrizketak polemika handia sortu du egun hauetan zehar musikagileen artean eta batez ere emakumeen artean. Musikagintzan ez da genero diskriminaziorik egon edo nik ez dut ikusi. Egia da ez daudela hainbeste emakume lanean, baina ez da inoiz diskriminaziorik egon. Halaxe bota zuen irmo Alex Sarduik. Alex Sarduik bere kontzertuetan biluztu eginda gai politiko eta sozialak defendatu izan ditu. Elkarrizketatzaileak noizbait horrelakorik ez egitea esan dioten galdetzean, Alexek askatasuna azpimarratu du. Askatasuna da,
eta ni ez nau inor gaitzetziko, gehitu du. Elkarrizketatzaileak hinkapie egiten du ea emakume gehiagorekin kolaboratzea gustatuko litzaioken. Eta honek erantzuten dio bere garaian 4-5 zeudela eta orain beste asko daudela. Honen ostean, berak musikagintzan ez dituela diskriminaziorik ikusi erantzuten du. Elkarrizketarekin amaitzeko beste behin elkarrizketatzaileak Alexi esaten dio diskriminazio hori existitzen zela. Zeini Alexek ez dut ikusi erantzuten dion. Adierazpen hauek Euskal Herriko musikagintzan dabiltzan emakume feministen eta genero disidenten haserrea eragin dute. Eta hori salatzeko agiria kaleratu dute Instagram sare sozialean. Abildua 4-5 profila sortu dute. Adierazpenean aipatzen denez, Sarduik esandakoa oso larria dela adierazi dute. Zehaztu dute datuek abeslariak esandakoa gezurtatzen dutela. Eta erakusten dutela musikan genero diskriminazioa benetako arazoa dela. Sinatzaileen artean daude besteak beste, Olaien Ziarte, Ines Osinaga, Miren Arbaiza, Albina Estardaz, Aiora Renteria eta Katxarin Ezkerra. Azpimarratu dute elkarrizketa horrek agerian uzten duela zera dela. Lehendabiziko planoan egon den gizon baten ikuspuntua. Eta oso eroso dagoen norbaitena. Haien ustez, 4-5 emakumeak esatean, gezur eta akatsgalanta da hori adieraztea. Eta interes eta informazio faltari egotzi diote. Guztira, 150 andreok egin dute bat adierazpenarekin. Adin eta musika estilo askotarikoak daude tartean. Halaber, Gatibuk Maialen Ferreira elkarrizketatzaileari egotzi zion elkarrizketa manipulatu izana. Behin elkarrizketaren audioa entzunda taldekideek barkamen askatu diote Maialeni eta Lesarduik Gatibuko Instagrameko kontura bideo bat kaleratu berri du barkamen askatu. Ez pentsetan holan, eta emakume guztizeri orokorrien eta gehien bat euskal musikan dabizen emakume guztizeri parka askatuko dutxien. Eta Donostian, zinemaldian, Euskal Zinemaren gala ospatzen dabiltza gaur gauean. Euskal filmen artean nor izango da sariduna? Jakina dena, Elena Irureta zinegile eta aktoreari merezitako saria emango diola Euskal Zinema industriak. Ekuatorera heldu da Donostiako nazioarteko zinemaldiaren 72. edizioa, ez dugu ahaztuko, gaurkoan Euskal Zinemagintzaren gau handia izango dela, 20 euskal ekoizpen sail guztietan barreiatuta, baina gaur Irizar saria nork eskuratuko 10 dira leian ari direnak. Edozein kasutan, gaurko izarra Elena Irureta handia eta maitatua izango da, bere ibilbideagatik aitortza eta zinemira saria eskuratuko duelako. Esan da bezala, alfombra gorriak bizi-bizi segitzen du eta dizira horretan gaurkoan Euskal Zinemagintza izango da protagonista. Carmelo, Chemari, Nire bizitzan umetako esan dut, apurtxu bat entretenimendua izan zala, ez? Orduan ez eguan beste gauzarik. Dizdiz egiten zuten begiek ilunpean, baita orain ere, beren bizitzetara ekarritako argumentua gogoratzean.
Zinemaldiarekin jarraituko dugu, Eki, konta iguzu. Euskal zinemagintzaren osasunaren temperatura hartzeko bada hitzordua, Donostiako nazioarteko zinemaldia, 20 euskal ekoizpen sail guztietan barreiatuta, mundu mailako estreinuak ere bai, 2025ean helduko da. Zinema aretoetara erreplika, baina aurreratuko dizuegu, Gipuzkoako Hernaniko papergintza enpresaren eraikuntzarekin lotutako misterioa dakarrela, Pello Gutierrezek zuzendua, Zazpiterdi kolektiboak ekoitzia, eta Maite Larburuk konposatua. Erreplika da Hutsunei buruzko pelikula bat, sortu zena pixkanaka nik aurkitzen joan nintzen hainbat historio, bapatan konturatu nintzen denak hutsunekin lotura zeukatenak eta azkenean puzle baten moduan haien artean lotzen juntziren. Alde batetik hasten da, nire aitaren heriotza eta berak utzitako hutsunearekin, berak pelikula bat dauka nik ezagutzen nuena eta hildakoan ezagutu nuena, da korto txiki bat superotxon grabatua duela 45 urte eta baita ere hutsune bat daukala bere barruan, eta gero Zikuñagako ama Birjinaren desagerketa, horrek ere hutsune bat utzi zuelako Zikuñagako auzoan. Hau, Zikuñagako ama Birjina da. Gipuzkoako 7 ama Birjin beltz ospetsuetako bat da. 1979an, ni jaio nintzen urtean, Zikuñagako amaren irudia desagertu egin zen. Erreplika izenburua bai da, Zikuñagako ama Birjinaren erreplika bat egin delako, baina pelikula bera ere nire aitaren pelikulen erreplika bat da, horrekin hasten da, gainera nolabaiteko erreplika bat egiten dut, eta baita igual gaztelaniazko zentzua da gehiago, baina baita ere erantzun bada erreplika bat, ez? Aitaren pelikulei erantzun bat. Orduan, nahiko polisemikoa dauka izenburua. Zer esaten digute irudiek? Zer funtzio betetzen dute? Mezu bat bidali digu egileak irudiaren bitartez? Edo gu gara mezu hori sortzen dugunak? Bai sinezunentzat eta bai sinesten ez dutenentzat, ama Birjina eta ermita bera simbolo bat da, herriaren nortasunarena, auzoaren nortasunarena eta auzoaren kohesio puntu bat da baita ere. Orduan ez da ohiko dokumental bat, nun gauzak soberan esplikatzen diren, baizik eta nahi duguna da ikusleak bere kabuz pentsatzea, guk galdera asko ematen ditugu pelikulan zehar, eta asko ez dira erantzuten, edo erantzuten dira, baina oso modu sutilean, orduan, ikusleak aurkitu egin barko ditu edo asmatu egin barko ditu erantzun horiek. Zazpiterdi kolektibo bat gera, beti kolektiboan lan egiten dugu eta ez dakigu beste modu batean lan egiten. Orduan, edozein lan egiten dugunean, batzutan oso modu kolektiboan zuzentzen dugu eta kasu hortan Zazpiterdi bezala sinatzen ditugu lanak, beste batzutan, hau erreplika bezala, lana oso pertsonala eta nigandik sortua delako nik zuzentzen dut, baina egia esan egiteko modua eta oso kolektiboa izan da. Erik, enazazu eraman, nire lekua hemen dago. Bitxia badirudi ere, kasu honetan nire implikazioa erreplikarekin hasiera batian etzan izan nire musikagintzari lotua, baizik eta dei bat jaso nun lagun baten bitartez, bere beste lagun bat, kasu honetan Pello Gutierrezana nik ezagutzen denuna, zebilela nire aitarekin hitz egin nahian. Nire aita azaltzen dalako, Pelloren aitak, uste 79. urtean gutxi gorabehera egindako film txiki batean Arraunean, zen nire aita arraunlaria izan da, eta Arraun klubeko zuzendaria baita ere urte askoan, eta oso lotua egon da mundu horri, eta orduan Pello zeritzon horrek nahizun nire aitakin hitzein filma horrek atzian zerrote zeukan, edo misterio batzuk argitu nahian.
eta nik filma hori gogoan dut, ze guk etxean, behin baino gaiotan ikusi dugu, uste VHS-ean gehun neukalako, eta oso film ederra dalako, garai baten kolorea, soinua eta gustoa ditulako. Eta orduan Pellokin elkartu ginen, aitarekin eta gero momentuan modu improvisatuan elkartzen gertuatzen juntzian beste arraunlariekin. Eta orduan hasi zen Pello kontatzen bere filmaren atzian zeona, bere aitaren ausentzia edo bere aitari eginiko omenaldia eta Zikuñako amaren desagerpena. Zikuñako amaren bedeinkapena edo Zikuñako ama deitzen zen ontzia, izan gure aita arraunean azaltzen zen hori, eta orduan hor lotura pilo bat sortu zian. Egia esan oso ederra, eta gainera oso naturala, horrela bizi izan dut. Agian Pellok ondo ikusi ditu kasualidade guzti horiek, batean ni kontaktatzen nau, aitarengatik, arrauna tarteko dela, Zikuñako ama deitzen den traineru bat dago, baina ze gertatu zen Zikuñako ama benetakoak Zikuñagan, hernaniarra naiz, gehi musikaria, gehi zirkustantzia guzti horiek eta kasualidadeak aprobetxatuz, filmak bazirudien edo behintzat guzti horrek aurrerantz inertzia batek bultzata eramaten gintula, eta ni horrela sentitu naiz oso modu naturalian. Enazazu eraman, nire lekua hemen dago. Euskalgintza lorrean, Euskal Herri osoko migintza praktika taldeak ditugu proposamen bezala, Eibarren dugu bat, adi. 11 dira Euskal Herri osoan euskaraz berba egitea helburu duten taldeak. Ikasturte berriari begira, martxan dira berriz ere mintza praktika taldeak eta horietako bat dugu esaterako Eibarko herrian berbetan egitasmoa hitz egiteko gurean dugu Maider Aranberri eta Kitxo Euskara elkarteko euskara teknikaria. Ongi etorri Maider. Arratsaldeon. Arratsaldeon zuri ere. Astean behin helburu batek batzen ditu hainbat herritar Eibarko kaleetan euskara praktikatzeak. Hori da eta Kitxo Euskara elkarteak berbetan mintza praktika programaren bitartez eskaintzen duena. Ez da ala Maider? Hori da gure helburua, zuk esan duzun bezala berbetan mintza praktika programa da, euskara praktikatzeko beharra dakenei eskaintzen detzen txoko bat eta bagoiaz ja 20 urtetik gora programakin eta indartsu eta sendo. Esan bezala, 20 urte ditu programak, duela urte desente hasi zenuten egitasmoa da berbetan, 2002 urtean hasi eta gaur daño hain zuzen, nola sortu zen, konta eguzu? Pizkat demanda edo euskara bati erantzuten sortu zen, hurbiltzen zen gure euskara elkartera jendia, adibidez euskaltegi izan euskara ikasten ziar duena, baina gero ezekan hasinekin praktika euskara, inguruan ezekalako nire euskaldunik, ez familian, ez lanian, ez kuadrillan, edo beste batzuk igual, nahiz eta ama hizkuntza bai izan euskara, errestasuna hitz egiteko errestasuna galdu zebelako, eskatzen zen praktika hori, edo titulu ateratzeko, edo lagun berri sakaitzeko. Orduan, helburua bat edo beste izan, eskaintzen duguna da euskara praktikatzeko aukera, beti begiro lasai, natura eta informal baten, eta horren hasi ginen, eta joan ginen inguruko herrizetara, martxan alako programak martxan zituzten beste herri batzuetara joan ginen, bertatik bertara ezagutzeko zelan funtzionatzen zen, eta hola zen, pixkanaka, indala 22 urte, herriko euskaltegi izekin elkarlania jarri genduen martxan berretan programa. Gaur egun gainera aldaera desberdinak sortu dira, ez da? Azkenean 22 urteko ibilbide luze honetan, premia desberdinak somatzen joan gara, eta orduan hor aldaera edo beste adartxo batzuk sortu ditugu berbetan programaren barruan. Hor adibidez, gurasoak berbetan dakagu, familia girua eta kuadrilla girua euskalduntzeko programa, azkenean euskararen transmisioan familiaren eremu estrategikoa da, eta hor pixka da familiekin lantzen dugu, mintza praktika ez horren beste, baina beste tresna batzuk erabiliz, nahi duguna da pizkat kontzientzia familiak eta kontzientzia gurasoak eta etxekuak, ze importantia den azkenean gure seme-alabei jarrera positiboa erakustia euskararekiko eta eredu izatea. Azkenean amatxo eta aitatxondako importantia den hori, importantia izango da seme-alabentzako.
dinamika desberdinak erabiltzen ditugu, gero ongi etorri programa dakau, euskara tutik ulertzen ez daben etorri berrizentzat, baina da programa bat pixkat gerturatzeko euskarara, euskal kulturara, gure ohituretara, gero igual zein edaki salto emateko euskara ikasten hasteko, ezta? Eta gero Ibarren beste herri askotan moduan bizitza sozial handia dakagu, bai denda komerzioetan eta ostalaritzan zer esanik ez. Eta orduan, bueno, haientzako mintza praktikako ordu betetxe hori ateratzia zailagoa danez, bezero eta dendari eta tabernaren arteko elkarrizketak euskara alduntzeko beste kanpaina batzuk ditugu eta beste erraminta batzuk erabiltzen ditugu, baina honek danak dauz inglobauta edo enmarkauta berbetan mintza praktika programa horren barruan. Programara begira, orokorrean, zer da berbalagunei eskaintzen diozuna? Zenbatero elkartzea da asmoa? Oinarrizkoa da, edo eskatzen dugun gutxieneko konpromisua da, astean behin elkartzea, ordu bete, talde batzuk gustora baldin badoz, ordu terdi egoten dira. Azkenean talde txikitsuak izaten dira, talde horretan egoten dira, Euskaldun zar, Euskaldun berri terminuakin ez nahi oso adoz, porque noiz lagatzen dago bateko Euskaldun berri izateari noiz lagatzetza, noiz naiz Euskaldun berri, noiz Euskaldun zar, ordan, guk esaten dugu euskeraz ondo moldatzen diranak, edo euskeraz hitz egiteko ohitura dakenak, euskara praktikatzea beharra dutenekin elkartzen ditugu talde txikixetan aldala, eta hori, lehen esan dutena, taberna baten bueltan, kafetxo bat hartzen dugu bitartian, euskaraz praktikatzea giro natural eta informal batian. Hori, ez daka beste pretensin horik, zehar girakauna da euskara ikasteko euskaltegi gisa dauzela, baina halako programak osagarri dira. Euskaltegi izan ikasten den osagarri ez, praktikan jartzen duzulako, baina beti be akademikotasun horretatik pizkat aldenduta, lagunartean, asko jaute, asko daroiaz, eta isa-isako darriak bihurtu dira. Eta orduan, giro informal eta natural horrek asko laguntzen dago pizkat jendia soltatzeko. Beraz, euskara eguneko unean jakitea ez da beharrezkoa horrelako programetan parte hartzeko, ez da? Ez, gutxieneko ezagutza bat bai, ze, klaro, espaldin badozu ezer ulertzen eta espazara gai ezer hitz egiteko alako programa batean egotia balperrikakoa da. Ez da, gutxieneko ezagutza minimo bate aukimiak da, baina ez da zertan izan ez da alfabetatua bez, nahi dut esan laguntzera datozen euskaldun noiek be, horbe danetik handao, badao jendia alfabetizauta dauna, eta ez da hona bai, eta bere borondate osoakin datorrena euskaraz hitz egitera, eta ahalik eta hobetuen edo berak eskainian dabena eskaintzera datorrena, eta, gero zuzenketak eta nahi dut esan hor talde bakoitza autonomua da, eta bertan adosten da, zuzendu bai, edo ez moduak beba dauz, ez bat, hori iztuzu, baditzu hori zuzen ondo, eta zerbaitxik ez, eta euskaldun batzuk kapasak izango dira horri erantzuteko. Beste batzuk ez natural ez jakoelako, orduan da pixkat, zozen oso informala da, pizkat momentuan urtetzen dana, eta egoleke zalantza bat suertatzen dela talde horretan, egoen inor ez dela kapaz erantzun bat emateko, baina eske pertensinioa besta hori, ez? Ja pizkat ikasteko euskaltegi izak, hau da hitz egiteko, eta soltatzeko eta lotzak eta konplexuak galtzen joateko. Eta aldi berean, harremanak ere egiteko, zuk esan bezala, ia kuadriak ere sortzen dira programaren bitartez. Bai, pentsa, taldekide batzuk edo talde batzuk badoiaz ez esango dizutu gana, 5 urte. Eta horren izako darria bihurtu dira eta bitzen dituzte planak euren kabuz bai, baina badau jendia, lehen komentatzen genduan, ez da, bai euskerakin edo euskal kulturakin, euskal giruakin azken batean, dakan kontaktu bakarra programa honen bitartez da. Ba, inguruan ez dakelako alakurik. Orduan, bada modu batez, jende horri emateko aukera, euskal girua eta euskal ohiturak eta beste gure mundutxu hau ezagutzeko, ez da? Eta orduan, jendeak lagun berrizak itzen ditu eta lagun euskaldunak, gire euskaldun batian. Beraz, bakoitzak, bere arrazoiak izango ditu taldera joateko, zenbat talde daude Ibarren? Esan bezala, talde ugari daude, batzuk urte luzez elkartzen direnak, beste batzuk berriak ere izango dira? Bai, pentsa, hasi ginen, orain dela 22 urte, talde bakarrakin 6 bat lagun. Segitxoa pasau ginen bitaldera, 2 bat lagun. Eta gaur egun, 20tik gora talde izango dira, eta berbalagunak 100 gara llegatuko, baina 80 bueltan, izugarria hasi da. Talde bakoitza gainera, bere ordutegia edo izango du, goiz zein arratsalde parte hartzeko aukera dago beraz programa honetan? Bai, azkenen batean, gu hasieran Zabalkundi etxen hasi ginean zaletasunak, zaletasunen arabera ingo ditugu taldeak, baina azkenean agintzen da bena ordutegi da eta norberan disponibilidadia. Orduan guk eskaintza itzen duguna
jendia apuntatzen denean, ditugu taldiak astelehenetik ostiralera, goizez eta arratsaldez. Orduan aukera dago, batzuk arratsaldeko azkenengo orduan, beste batzuk eguerdi partian, goiz partian, orduan dago a la carta esaten dena. Talde bakoitza gainera, esan bezala, bere asmoak edo helburuak izango ditu eta programa ez da asteroko juntadizo hortara mugatzen, taldearen arabera ekintza osagarriak ere egiten dira, ezta? Baiz, azkenean, oinarri-oinarrisa hori da, astean behin elkartzia, ordu bete, ordu eta erdi euskaraz hitz egiteko, euskara praktikatzeko, baina gero elkartetikan bai eskaintzen detzegu bestelako ekintza osagarri batzuk, parte hartzen daun nahi dabenak, eta da, adibidez, irteerak, honi udazkenean urrian ingo dugu irteera bat, eta udaberri partian beste bat, Hondarribira joango gara seguramente, Balmasedan egon ginen igaz, Bergara bebai, eta orduan, halako irteerekin lortzen duguna da, talde ezberdinetako kideak elkar ezagutzia. Ez mugatzia bakarrik, ni nire taldetsuan, asteartetan eta nire taldia. Ez, hor ja, harreman sare hori handitxu itzen da. Jendeak sorpresak eramaten ditzu, zue bai zauz hemen apuntauta, eta zuke euskeraz dakizu, edo euskeraz ikasten ari zara, eta orduan sorpresa pila bat eramaten dira, eta gainera igual, zuk baten bat kalian betidanik gaztelera ezagurtzen duzu, eta hortik aurrera, baina, ostra, txip aldatzen duzu, eta, hendik aurrera ikusten gara bakoitzen, agurra bintzat euskeraz, eta asko aldatzen da, txip hori asko aldatzen da, eta hizkuntza itxurak asko aldatzen dira. Sorpresa ugari izan dituzue beraz, edo behintzat hori esan dizuete parte hartzaiek, jende desentek hartu du parte urte hauetan, zer diote programaz, nolako erantzuna jaso duzue? Bueno, ez bakarrik Eibarren, gure esperientziak eta ibilbide luze honekin asko ikasi dugu, baina orokorra da, datu bat emango dizuet, ze Euskal Herri mailan indarra handixeakan mugimentua da. Astero Euskal Herrian 6.000 o 7.000 ez dakit diran persona elkartzen dira astero euskara praktikatzeko. Oso mugimendu gitxi egongo dira Euskal Herri mailan horrenbeste jende elkartzen da benik, ezta? Orduan, gure esperientzia propietik ikasi duguna da, jakin hau ez da, egun batetik bestera igartzen den aldaketa, ez da, baina denborakin, den esan dutena, jendea relajauta joaten da, eta jendeak hitz egiten dugu euskeraz, lasai, lagun artean daolako. Ordan, komplejo eta lotza horrek gelditzen baten dira pixkanaka, eta bai komentatzen deskuena da, hori hori lasaiago irtetzen naiz, eta 20.000 baldin manoia, edo denda batera zerbait eskatzera, edo euskeraz salto hori arrezago itzen dabe, eta, hasieran bildurrak joango dira, baina gero ez da konfiantza gehiago hartzen dabe, eta ordan, ausartauak bihurtzen dira, eta euron egunerokotasunean ausartzen dira euskera geroz eta gehiago erabiltzera. Eta askotan motivazioa izaten da, gero euskaltegira joateko, batzutan erabilerak ematen dizu gero motivazioa ikastera joateko alderantziz euskaltegizetara be joaten gara. Urtean 2 bider ikasleei azaltzera zer da mintza praktika programa guten naiz ni berbalagunekin, uron esperientzia kontatzera, eta hortikan animatzen da jende pila bat, ez? Azkenean motibatzen zara, ikasitzen dozu, ikasten zoia zenean gehiago praktikatu nahi dozu, azkenean zirkulo bat da. Euskaraz hitz egiteko eta bizitzeko programa eraginkorra dela uste duzu beraz. Bai, erabat gainera, bai. Eta zentzu askotan, esan dugun moduan, badau jendea pizkate jario edo errestasun hori berreskuratzea nahi da bena, edo seme-alabekin, etxean, etxeko lanak etxe laguntzeko orduan, pizka soltura hori berreskuratu nahi da belako, lagun berrizak etxeko, euskal girora hurbiltzeko, abantailak besterik ez daka. Adinak eta emakume gizon edo beste modu batera identifikatzeak ere eragina dauka programa honetan, hau da, profil mota desberdinak izaten dituzue programan? Betxu, gai urte hauetan, arreta eman dezku zelan aldatu den parte hartzaileen perfila, ez da? Hasiera batean bazan emakumea, 65 urtekoa eta hortxe gelditzen zen. Eta urtiekin konturatu gara, geroz da gizonezko gehiago etortzen dela izena motera, eta geroz eta gazte gehiago. Horrek asko posten gaitxu, ordan perfil aldatu da, erabat talde mistua dauz, gizonezkoa geroz eta gehiago, eta gaztiak bai. Eta hor daka berronka, gaztien gana be ailegatzea da, helburua, baina pixkanaka bagoiaz. Urte luzeko lanak bere fruituak eragin dituela esan genezake beraz. Ikasturte berria hasi dugula kontuan hartuz, izena eman nahi ezkero, nola jarri gaitezke harremanetan? Eta kitxok atiak zabali ditu, urte osoan emonleik izena, duan da, ez da ezer ordaindu behar,
eta takitxo.eus web horra izan sartu ezkero, edo interneten eta kitxo jarri ezkero hor dituzue telefonuak eskura, eta nahi duzuenean, eta ditxu, eta hemen gara prest, zuentzako. Bai da importantia esatia, euskara praktikatu beharra duten noiez gain, euskaldun berri lehen termino hori jarri duguna, euskaldunak bebia ditugula, ez? Azkenean, premia dakanak zehozaren bila dator gure gana, zerbitzu bat behar da belako edo zerbait, ez da? Baina euskalduna, etorri behar da eskaintzera, bere denboratikan kendu behar da, estian behin tarte bat, beste dedikatzeko. Orduan horrek meritu ondixea daka eta guk oso balioan jartzen dugu euskaldunen figura hori bebai. Eta orduan deia itzen dugu bisei, bai premia dakanari eta bere denbora tartetxo bat dedikatzeko prest daunari bisei. Aukera ezin hobea dugu beraz euskaraz aritu eta harreman berriak egiteko. Mila esker Maider Aranberri eta Kitxo Euskara Elkarteko Euskara Teknikaria. Zuei. Hauexek izan dira gure albisteak. Informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Adartaldearen lurra ukitu abestiarekin agurtuko gara. Bihar arte.